Bazen gorputzien gogua zerbait ere egitekoa eta. Nola izan zen? Nik ez dakit, nik ez nuke erranen hala bat batien halako zimista batek jo eta euskaldun bihurtu ginela. Noski hor ze juntatzen zera, ba, gosia eta ogia, ez? Kezka horiek zuten jendeekin juntatzen zinen. Gauza hauek kontatzen dituztenean ez da kontatzeko, ba, begitu ze azainak egin genitun. Ez, ez, gauza horiek hauniztan sortzen dire erdi inkontziente. Dena zen agitz beltza eta agitz iluna, ez? Orduan denak genuen deseio bat, argi pixko bat bilatzeko. Zerotik asmatu behar genuen zerbait. Edo atautzen zen, edo bizten zen, eta biztu zen, horixe zen. Nere buruari, erran nion, baino ze arraroa zu horrentxeko hau euskararik gabe. Hori ez da posible. Ez genituen gauzak oso garbi. Geneukena zen gogoa, gauzak egiteko gogoa. Antolatzen hasi ginen ja 70etan badire zerbait hor pixka bat mamitzen ze egin ziteten hemen, eta orduan ziren baita ere kontestuan jartzeko, 78a, maiatza zagon hor, Vietnamgo gerra zagon hor. Eta orduan horren inguruan ateri ziren, hemen Estorka 13, Xabier Lete eta horiek denak. Gaur, ziren Oteiza Basterretxea eta horiek denen, movimiento kulturala, bueno, pues horren inguruan, zen pixka bat gu joan ginen olatuakin euskaran aldetik. Ikastolak, gau eskolak hasiak ziren orduan, eta orduan, hasi behar genuela zerbait, eta, bueno, bai, joan ginen txirri txarra, eta holako batean, Barojan mendehurrena izan nintzen, eta horren inguruan, zerbait egin behar zela, antolatu behar zela. Bi zutabe izan zituen, Bata Pío Barojaren oroimena, pentsa bainikan, frankismo gordinean ginela, ez da? Eta, bizi ginen giro politiko hartan Pío Baroja figura deserosoa zen, eta aldi berean nolabait berritzailea edo bertze balore batzuek edo irudikatzen zituena. Eta bigarrena zen hori egin behar genuela euskara eta euskal kultura nolabait agertuz, bulkatuz, plazaratuz edo, ez? Zeregin guztiak egin genituen jadenak euskaraz egin ziren, salbuespen batzuekin, euskaraz eta euskararen mesedetan edo, gorazarre edo, holako zerbait, ez da, errebindikazio ere bai. Guretzako abiapuntua izan zen euskal jakintzaren, horrela jarri genuen, ez zen kultura iduritzen zitzaigun erderakada zela, eta euskal jakintzaren lehen astea. Oroitzen naiz, ekarri ziela Remigio Mendiburuk dexente, obra dexente utzi zituen, Santxotenak ere bai, gero hemen, Lantz burdingileak, eta, bueno, osaba Ilobek ere utzi zuten, margolariak, bai, Irungok, Hondarribikok, Baztanguk, Lesakakok, hon izan zen arte erakusketa bat ikaragarri ederra. Eta horren inguruan, izan ziren jaialdiak, etorri ziren dantzataldik, hoberenako etorri zen, eta, bueno, izan zen nolabaiteko euskal kulturaren inguruan, baina bai musika, bai dantza, bai kantaldiak, bai bertsoak, bai erakusketa, susperraldi bat. Berehala hasi ginen galdetzen, zerbait egin behar dugu, baina egunerokoan ez deila izan gauza apar bat ez deila izan, egunerokoan, Eta orduan ja hasi zen ikastolaren idea. Hitzaldi bat izan zen nagusiki gero ikastolaren sorreraren oinarri izango zena. Kontatu ziguten nola sortzen ari ziren nonahi Euskal Herrian, lehendabiziko igual etxe bizitzatan, eta aipatu ziguten Elvira Zipitrian historia eta holako gauza batzuk. Jesus Atxa, San Fermin ikastolako zuzendaria, Carlos Garaikoetxea, orduan abogado famatua, eta Jose Mari Satrústegi, apaiza, eta bueno, Euskaltzaindikoa, eta erran nahi dut pisu handiko jendeak sinesgarritasuna emateko proiektuari. Aldarrikatzen zuten batik bat, euskaldunei zor zaigun eskubidea zein zen, hau da euskaraz hezitzeko eskubidea, eta gero, baita ere, gure nolabait nortasuna edo finkatzeko zerbaiteko elebitasuna, bueno, garai hartan gaur den egunin errango ez genuna, agian, bueno, hori ja kakotxa tartean, baina orduan elebitasunaren onurak, ez da. Zenbat onura dakarren elebakarrez ikasi beharrean elebidunak, edo elebidunak ginenok ze onura genituen, ez da. Eta horrekin batera baita ere pedagogiaren aurrera pausoak, osea, bazirela baita ere, irakaskuntza antolatzeko bertze modu bat. Beraiek esplikatu zuten beren umeak ikastolan haziak ziela eta karrera ikasketa guztiek egin zitezkeela euskeraz baina hemen momentuz planteatzen zena zela 3 urtetik hastea, ez zutela inongo arriskurik eta hau eta bertze. Eta batek egin zuen galdera xuxena eta zenbat haur beharko dire ikastola batekin hasteko eta, ez dakit, Atxak edo nork erantzungo zion, Atxak seguraski, ez dakit. Errantzun bat bada aski. Eta errantzun ba hori izan dadila neria. Eta hortan animatu ziren bortz, hasiera batin bortz ikasle. Gero bi gehiago azkenin hasi zen ikastola 7 ikasleekin. Gure buruari ere erran genion ikastola bat egiteko 3 gauza behar zirela haurrak izan, lehenbiziko gauza, haur horientzat toki bat, non hazi edo non sartu, eta horretaz arduratzeko andereño bat. Erratzen genuen, baldin badugu andereño bat, haurrak eta toki bat, ya está, hori da ikastola. Hasiera izan zen guraso eta herriaren elkartasuna. Hori martxan, hori antzina eta behar zen. Eta, bueno, margotu eta dena bi gurasoek egin zuten, Lan anitz egin behar zen, zertaz gurasoak, ez ziren agitz, ziur hortik ateiko zela zerbait. Konbentzitu, bat banaka, ibiltzen ginen baserritan ere, norbaitek 3 urteko haurren bat baldin bazuen helduen datorren urteko, joaten ginen. Eta, bueno, itxez itxe. Hor ere izan du zen ikaragarrizko, bueno, ikaragarrizko arrakasta, gezurra ematen du, baina 74an, uste dut 16 apuntatu zirela, eta gauz berri batentzat ez dakizula ze atera behar den eta ze, bueno, izan duzuela arrakasta. Momentu hartan zer arazo zegoen, auzo guztietan haur anitz zeuden, herrian ere bai, eskolara etortzen ziren eta irakasle guztiak erdaldunak ziren. Orduan, haurrak disgustura etortzen ziren, batzuk ez zuten etorri nahi, eta giro hura ikusita, Lezakan eta Beran sortu ziren ikastolak eta Arantzan ere sortu zen. Igual baserren batetik do bertzetik urruti xamar baldin baziren ez, baina herriko haurrak denak, eta orduan garai horretan bazen haurra anitz, eta bai, bai, igual 20 haurratik gutxi hasi ziren, bai, bai. Nik uste dut guk ez bagenuen egin, agian beste batzuk eginen zutela. Giroak eskatzen zuelakoz, geldirik egotea heriotza zelakoz. Gogo bat genuen, baina beldurra handia pasatzen genuen. Ortzila ailetzen zenean eta ja ateratzen zirenean denak, ba, nik atza hartzen nuen, erranaz, bueno, bertze aste bat, inzidentziarik gabe, edo ez zaigu, zera, eltzetzuk ez zaizkigu etorri, edo ez dire diputaziotik etorri, hau ixtera, ez da, erran dut, beldurra handia pasatzen da. Claro, herrian dardara bat izan zen hori. Eta jende haunitzentzat, baina nola, euskaraz ikasi behar dute, ez dute deus ikasko, ez dute gaztelera galduko dute, eta bar. Gero, lehenbiziko urtetan, metodologia erabat desberdina zen. Haunitz jolastu, haunitz abestu, ez dute ikasko deus, ez dute kantatu bertzerik egiten. Osea, herrian baziren, horren kontrakoak. Pedagogia, nik errango nuke askatzailea, mailak gutxi gora biltzen zien, klase hasi baino lehen bileratxo bat egiten zenun lurrin jarrita, alfombra bat genuen, orduan, horrek hausten zuen aurreko eredukin. Aurreko ereduak ziren haitzez rigidoak, mailak, irmoagoak, jokoak eukitzea gelan, plastilinakin aritzea, eskuz margotzea, pintzelak erabiltzea, arpegia margotzea, antzerkia egitea, kantuk ikastea, kanpaldik egin. Orduan hori zen erabat berritzailea, ez dakit, gauzak egin, ikasleak ongi pasatzeko, era berean ikasteko, eta giro nik errango nuke lasaiago batin, ez hain irmoa. Eta gurasok ikusten zutelikan, bere haien seme-alabek, ikasten ari zirela, horrek konfiantza ematen zien baita ere, ez. Emakume haunitzentzat izan duzen izugarria hasierako garaiek. Hasi ziren agitza haunitz emakume sekulan ez zutenak gizartean parterik hartu. Baziren gizon haunitz, karrerak antolatzen zituztenak edo futbola eta holako gauzak, baino nere adinko emakumeak eta itxin barrenin zeudenantzat izan duzen, eta zenbat aldiz erraten diten, aizu, ze ongi pasatu genuen urtiatan, ze nola oroitzen, garen ze harreman onak. Gizonari ez diot hainbeste ditu, baino emakume haunitz eta hitz desberdinetari, eta gero igual bilobak uste beste eskola baten berdin da, erran nahi dut, ze gustora ibili ziren suposatu zelakoz eben etxetik eta eben familitik ateitzea eta beste harremana batzuk izatea. Nafar gobernuk ematen zuen diru pixko bat, guratsuk ere ordaintzen zuten, eta gero, egiten genituen, adibidez, kantaldiak ematen ziren hemen, elizan, etortzen ziren, etorri izan du dire Urko, Lete, Pello eta Pantxo, orduan hor biltzen zen dirua eta dirua biltzen zen ongi, hortarako ibiltzen genuen. Gero udan egiten zen bestatan ostatua. Eta lehendabiziko urtetan ostatuak igual ordaintzen zuen, presupuesto erdia. Nahiz eta kontrasentido bat izan, ez? Kalkola saldu, hezkuntzarako, baina bueno. Eta gero horren ondotikan, lan egin genuen ere eskolan D eredua sortzen. Dena egiten zuten, ikastolan euskaraz, eta gero pasatzen ziren, eskolara, eta dena erdaraz. Eta okerna zen gurasuk ez zirela, gehienak ez ziren ados. Eta arrazoia zuten gehienak, bate joana hor barna, neskame etxe batera, eta kriston lotsak pasatuk euskaldunak zirelko zetakitelko zongi erdaraz, eta, horrela agertzen ziren pila bat guraso eta ez zuten umeentzat hori nahi. Eurek nahi zuten gaztelaniaz ikastia ongi, ez izateko eurek pasatu zuten lots horik eben umik. Hor izan zuen ikaragarrizko eragina, tokatu zen. Uste dut hango zen Valentzia aldekoa edo, hori inspektore bat, eta haren bultzatu zuen, etortzen zen herritara, Gurasoak deitu eta erraten zien ze importantzia zuen euskaraz egitea, eta harek ikaragarrizko bultzada eman zuen D eredua sartzeko herri horietan. Bai. Berantzat agitz aberasgarria izan da, Etxelarko, Arantzako, Igantzeko ikasleak etorri zirenean, hemengo baserritarrak baziren, baina handikan denak euskaldunak etortzen ziren. Eta orduan eskolako giroa euskalduntzen zuten haunitz. Nabaritu zen fuerte, claro. 70ean dena erdara zen eskolan, hortik antzinera ja euskara indartu zen. Eta nagusitu, bai. Nik uste dut bazegoela sentimentu bat, euskerak ez zuela guk nahi ainako, ez zela enpoderatzen, ez da, oain zuek, feministak erabiltzen duzuen hitz hori. Pentsatu genuen zerbait mobimentu sozial, potente bat, behar zela politikoeri edo agintarieri edo, onartu zezaten, euskararen alde apostu egin behar zutela. Txillardegi zen guretzat referentzi bat, eta Txillardegirekin, zita bat egitea, biok joan ginen, Kontxi eta biok joan ginen, Hotel Orlira, haunitz gustatu zitzaion idea, bera ere ekintzarako pertsona bat, zelako, eta lehendabiziko batzarra edo nolabaiteko sorrera ofiziala edo, Euskal Herrian euskara zen sorrera ofiziala edo, Lesakan izan zen, larunbat batean, Beti Gazteko aretoan. E bikoitza, eta nik burutan dut E bikoitza hori egiteko erresa Antxon izan zela, Antxon Pizia. Gero zer egin behar genuen, eta gure mandamentu horien artean, edo betekizun horien artean zen, non nahi zaudela Euskal Herrian lehenbiziko solasa euskaraz. Hori zen, sartu eta lehenbizi euskaraz. Eta gero ikusi nola eragin, ez bazizuten euskaraz hitz egiten, ez da, adibidez, ikusten bazenun ostatu batin karta guzia erdaraz, rotuladore potoloekin ibiltzen ginen. Rotuladore potoloak eta spraiak ziren gure bideko lagunak. Eta, bat hola txistosoa eta polita agian gaur den egunin egiteko zaila, juntatu ginen Altsasutik Ultzamaraino, Arrats batin, zeuden, gaztelera zeuden rotulo guztiak, e bikoitzakin egin genuen. Hasiko ginen arratseko 11etan eta goizko 6tan edo bukatu. Osea, imagina, gaur den egunin hori iruditzen zait, bueno, orain ja ez dakit, baina bizitu izan ditugun urte batzutan egin ezina. Zeuden kontrolak eta hori, eta spraiakin eta topatu ezkeroz kotxean, ez dizut erran nahi. Eklosio orokor bat izan zen, bai, nik uste dut Euskal Herri mailan osoan ere. Bai, hizkuntza munduan, komunikabide munduan eta kultur munduan ere bai. Eta bost ere berdin gertatu zen. Herriko entzuleak, irratizaleak. Hor ere gogoa bazen irrati bat ere euskaraz egiteko. Eta hemen jarriko bagenu, pixka bat, ni zer dakit, Bueno, disko batzuk musika eskaintzeko edo. Oroitzen naiz, igande goizetan egiten zuen irratsaioa. Gero izan zen beste proiektu bat, hori Segapoto irratiarena, nik uste dut ja eskualdeari begira eta hola. Segapoton izan zen sekulako eztabaida, erdaraz izan behar zuen edo euskeraz bakarra. Claro, garai hartan erdara zen nagusi eta jende haunitzek ez zekien euskeraz, debatea egondu zen. Ta pixka bat hortan murgilduta, nik uste dut ez zela atera ez bat eta ez bertzia. Eta gelditu zen bertan bera, baino bai, oroitzen naiz. Eta gero ja Xorroxin hasi zen. Eskualdeko lagun andana bildu zen joan den ortziral ilunabarrean Xorroxinko Lesakako estudiora. Tartean gogoratuz, xoko hori duela 25 urte gibelera eginez, Goxkonta irratiaren gune izan zela. Aldizkaria ateratzen zen, bueno, aldizkaria, orduan deitzen ziren fanzine. Osea, ziren, oroitzen naiz, bueno, nola zen fotokopiadora lehenengo, ez, vietnamita horietako batekin egina dena eskuz, desastre bat. Eta orduan egiten genituen, pues, bai, idazten ziren poesiak, eta egiten ziren elkarrizketak, eta gai sozialei buruzko zera. Eta lehenengo editoriala gogoan dut, idatzita zegoela erdaraz, gaztelaniaz, eta bukatzen zen erranez, saiatu behar gara, eta gure helburua da poliki-poliki aldizkari osoa euskaraz jartzea. Osea, atera kontu ze egoera, arrunt diferentia. Udaletxean atera genuen Berako oihua. Intentzioa zen, aldizkari bat berako kontuak eta ateratzeko, erdaraz eta euskaraz. Elebidun zen. Orduan, bazen kontzientzia euskararen alde, eta egiten ziren, lehenengoan ere ja baziren bizpahiru artikulu euskaraz, eta gero garai hortan ere hasi zen Ttipi-Ttiapa. Ttipi-Ttiapa 81ean sortua zen, 81etik 89eraino, dinamika bat, aparteko dinamika bat segitu zuen, dinamika lasai bat, 3 hilabetetik behin argitaratzera aldizkariak, eta lagun kuadrilla baten baitan, gorpuztua, bai. Denborarekin baldintzak norberarenak ere aldatu egiten ziren, eta talde aldatzen zen, eta hortatik etorri zen bizi krisi batera, ez da? Honek eman du honaino, eta hortik aurrera proiektuarekin segitzeko edo beste urrats kualitatibo bat ematen zen, hau da, norbait horretara dedikatzea profesionalki edo egitasmoa hantxe bertan geldituko zen eta hor izan zen apustu egitearena gaur ezagutzen dugun Ttipi-Ttiaparen lehenengo oinarriak jartzera, ez da? Nik uste urte horietan izan ziren, 80 horrela, baita ere hasi bazen hori, modua Euskal Telebista paratzekoa, baina ez zen laguntzarikan, ez zen dirurikan, eta ez zuten inork gehiago zerraten, eta hori ere, sustatuk antolatu bestatan eta dirua ateitzeko, eta Fraink askutikan herrira ekarri eta dena egin zen, voluntarioek egin zuten, diru ateri eta ara gastuk pagatzeko, hori ere horrela egin zen, bai. Nik uste nuen euskeraz ikasten baldin bazituen umeak denak derrigorrez euskal militanteak izango zirela. Pentsa ze ilusioa ginen, eh? Gero ohartzen zera, guraso batzuk ere ez ziela hain finak, ikastolako atean ere erdaraz somatzen zela, eta, bueno, umeak ere euskeraz jartzeko, bueno, bere zailtasuna bat ziela, hau da, giroak aunitz erran nahi zuela. Giro euskalduna zen herrian, baina gero administrazioekin eta denakin erdaraz egiten zen. Lesakan gu bizi ginen Barrio Jaenen, ginen Los Manchurrianos, orduan beti baduzu hori nahi duzula sartu lesakarra bezala, ez? Eta orduan baita ere ikusi genuen euskara ari zela galtzen, eta horregatikan, pentsatu genuen, ikastea. Etorri ziren irakasleak ere, Patxi San Juan bat, Errosa bat, agiz pertsona idekiak, eta eurek konturatu ziren segidun, hemen honela ezin dugu jarraitu, hemen zerbait ere egin behar dugu, eta eurek euskaraz ikasten hasi ziren. Medikuk eta erizainak ere erdaldunak ziren, eta eurek ere konturatu ziren, kontsultan bertan, intimidadia ere beharrezkoa dela eta hizkuntza beharrezkoa zutela. Bueno, bai, hemen behar da euskarazko klase. Eta hasi ginen, eta bueno, izan zuten ikaragarrizko arrakasta. Jarri genituen paperak eta hoi jendea, eta 70 lagun, hola, borobilak. Horiek egiten ziren, orain Altzateko ikastola den tokia, orduan izaten zen maristas izandakoa. Ba, pues, Etxalarko hasi zen, eta Pello Zagon, eta Pello Zagon euskera, ja orduko lan zentzun, nere ahizpa eta ibilek ziren, pixkat alfabetatzen. Berak ematen zituen klaseak. Bai, erran nahi du zagoela prest laguntzeko denak. Igantzin, gazte garaian ere izautu genuen girua nahiko erdalduna zen. Nere emaztearekin, Arrontin erdalduna genuen, harreman hori. Kosta zitzaigun pila bat, baina hasi ginen elkarrekin euskaraz egiten. Eta Irunen apuntatu ginen zera, AEKan, eta urte bat, pasatu genuen astin bi egunez joaten. Nor nori nor, eta hasi ginenean gauza horiek aritzen, gau, guretzako ziren gauza arronta-arrotzak. Bino gero, hitz egiten genuen eta konturatzen zinen, pues, segidun hasten zenion logika, zeren, bazenekin erabiltzen, eta sumatzen nuen, pues, euskara egin ahala eta ikasi eta pixka bat, eta irakurri eta pixka bat, joaten nintzela, gero eta erresago hitz egiten, eta gero eta normaltasun handiagoz. Hasten zara igual egoera pixko bat, hain normala ez dena euskaraz aritzea, gero izatera normalena, anormala izatea gaztelaniaz aritzea. Bakar bakarra zegon, tipo batek egindako liburuxka bat, Horazari deitzen zioten alfabetatze, eta zen liburu txiki txiki bat, ez zegon, beste gauza handirik. Irakasle zirenak ja ezin zuten segitu eta utzi zuten. Eta orduan alfabetatu ginen hiru lagunek proposatu ziguten, pues, klasek ematea. Eta hasi ginen pixko bat nahiko atrebituta? Orduan gogoratzen dut, hola, pues, claro, kostatzen zitzaidan, gero etorri klasea prestatu eta klasea eman, ni haiz gazte, eta gaina, pues, taldea banituen erdia kuadrillako. Eta beste erdia batzuk ziren maestrak, oroitzen naiz Beratikan ere etortzen ziren batzuk. Aranibar ahizpak bazekiten, gainera irakasleak ziren, baina nik adibidez ez nekien, nik, erdaraz ikasia nuen eta sukaldeko euskara nuen bakarra, ez? Eta orduan, norbaitek, zerbait galdetzen bazidan, eta ez nekien, pues, ondoko egunian Patxiri galdetu, ondoko gelan baitzen, eta biharamunean respuesta eman, ez? Apuntu nintzen, eta hor, ematen zigun Arantzako Lourdes Irigoyenek, euskaraz, haiz ongi gainera, haiz gustura berakin. Eta gero ja forma hartu zuen, sortu zen AEK, hor egon ginen, AEKko sorrera hartan ere, bilera eternoak, badakizu herri hontan edozein gauz, herri hontan ez Lesakan, Euskal Herrian edozein gauz martxan jartzeko teorizatu behar da, eta gaina garai hartan teorizatzen zen dena, dena. Bueno. Bortz herrietan batez ere, bildu ginen, jende mordoxka bat, ez? Oso ohitura gutxi zegoen gara, ni hortan hasi nintzenean, herriak, bortziriak elkarrekin lanean aritzeko. Lesakan hasi ginen Alhondigan, oso toki kutrea, baina bizitasuna ematen geniona. Eta gero Beran hasi ginen hasiera batetan, zeran, profesional zarra orain kulturetxea den horretan, oroitzen naiz oraindik nola ziren gela batzuk zuloekin eta guzti. Gero Arantzan erretoneak, Martinek utzi zigun tokia hortarako, eta gero eskolan ere bai. Eta Etxalarren berdin, erretonean, Pello Apezetxearen bidez, eta gero uste dut, han beste lokal bat udalarena zenean ere ematen genituela. Igantzin berriz, eskoletan, ez. Kanpaina forte bat egin genuen eta batez ere lehenengo urtean ia 90 bat uste dut apuntatu zirela. Irakasteko metodologi komunikatiboa deitzen geniona guk jarri genuen martxan, oinarritua gehiago erabileran, herrigintzan eta nolabait hizkuntza askean ikasten. Hortikan egin genuen kuadrilla bezala egiten ziren irteera aunitz asteburutan, eta orduan jatetzen ginen kuadrilla bezala toki guzitara, Nafarroa oinez, kilometrotara, Baigorrira, bazegoela ez dakit non kontzertuarat ere, orduan baziren kontzertu aunitz, eta joaten ginen toki guzitara elkarrekin. Orduan izan zen oso potentia, ez dakit, oso... Eta horregatikan ikasi genuen hainbertze, batez ere irteerengatik. Asteburu irteera horiek ziren denbora guztia euskaraz, denbora guztia, eta hori ikasi genuen pila bat. Egia erran garai agitz aberatsak izan ziren guretzako. Euskararen inguruan ekosistema bat zegoen, ez? Euskara ikasteko nahi bat bazegoen, nahi potente bat, eta orduan jende horrekin, egunez klasea, baina gero gauaz poteoa egiten genuen, eta gero beraiek gonbidatzen gintuzten, eta bizi estilo bat eratu genuen horren inguruan, ez? Egia erran ongi pasatzen genuen, ez ginen aburritzen, eta hori igandea ailetzeko esperuan, ez? Orain hemen nago euskaraz hitz egiten, bertzenaz, nola? Eta gainera ikasi genuen gustura. Ez orain bezala behar dutela eta daude amorratuak ikasi behar dutela. Ez, gu nahi genuen eta ikasi genuen gustura, genekin ze ari ginen eta zertara, gu ez genuen nahi lanerako, gu nahi genuen bizitzako. Pertsona batzuk empoderatu edo egin zituen euskararekin ere, eta uste dut hori oso oso garrantzitsua izan zela momentu horretan. Hartu behar zela erabaki bat, ez? Tabako uzteko bezala, hartu behar, bai, euskaraz aritzeko momentu hartan bai, eta behin erabaki hori hartuta dena haunitzez erresago joaten zen, eta euskaratu ziren harreman haunitz horrela, ez? Euskara zer zen guretzat, ez? Eta euskara eta muga, ez? Mugan bizi garelako orduan, mugaren gainetik zerk elkartzen gaitu, euskara. Oinarri hori hartuta, bat eta bestea zergatik dago urrunago Sara Donosti baino jendearentzat. Horri aurre egin nahian sortu genuen elkarte bat, Sarako jentea, Zugarramurdikoa eta gure artekoa, eta hasi ginen planteatzen festa erraldoi bat euskararen inguruan. 88tik aurrera, 4 urtez. Beti izan da, urtean zehar euskara klaseak ematen genituela, bai Saran, bai Zugarramurdin eta bai Beran, eta horren inguruan mugitzen genuela. Eta aldi berean gero, beste elkarte batzuekin ere nahastuta egiten genuen, ekitaldi bat Saran, beste bat Etxalarren, beste bat Beran, beste bat Lesak, nahastu genituen, baina denen helburua zen, mezu bat, aktivismo bat eta euskararen aldeko aldarri bat egitea, euskara nolabait jarriz, harremanen iturri eta mugen kontra. Mugitu edo heriotza, hemen bertzerik ez daba, debeku xuri beltzetik, koloretako maskara, bilerak ikasgelara, mugak puskatuz bestara, urteak joan ta oraindik, iraupenaren kezka da, isuria galdu gabe, solastuko da euskara, Nork galdetu izan arte, bagara edo ez gara. Oraintxe dala urte bete gu. Bihal behar izan zen zer kantu kantatu behar zituzten, letra euskeraz eta letra itzulia erderera. Eta eskatzen zuten, baina gero bertze bi bertsolarik kantatu behar dute, horien letrak ere bidali behar dituzue. Eta, bueno, esplikatu behar zitzaien, eta hori behin eta berriro, letra bidali behar dituzue, eta ez dela gai librea dela, ez dakit zer, baina orduan gaiak bidali behar dituzue. Osea, dena zen zentsura, ez da, zentsuratzeko. Garai hartan, erraten du bertsolaritza nahiko antzu zagola, ez? Eta orduan gainera herriko bertsolaririk ez izatekin, nik uste zela, ez dakit, nahiko tramiteko saio bat bezala hartzen zela, ez? Eta esan nahi nuke etortzen zian, bueno, oroitzen ez ni udaletxeko ganbarran biltzen ginela igual 40 pertsona, ez? Eta hor Kontxitek eta Antton Ergiziak eta laguntzen zioten Mujikari pixko bat, eta baina nik uste dut hasiera bezala, hasiera, abia puntu bezala, importantea izan duzela, ez? Bertso zaletasuna sortzeko baino gehiago, garai hartan bertsolaritza bizi zela errateko modu bat zen, ez? Bertso eskola ere izan zen, orduan. Hori, oroitzen naiz gu joan ginen gutxi, baino, Berara, joaten ginen gure txokoara, eta hor baziren, bi bertsolari anaiak, berez ziren gipuzkoarrak, baina Nafarroan bizi ziren, eta Nafarroako bertso txapelketan hartzen zuten parte, irabazi ere bai nire ustez baten bat. Eta horiekin ere joaten ginen, nola bertsolari txarrak garen, pues, gu bakarrik kostatutako. Baina bazen, horrek ere zen euskararen alde. Berpizte txiki bat izan du zen, ez? Batez ere abie puntu bezala, ez? Gero Nafarroa osora zabaldu zelako. Giro euskaldun aldetikan importantea zen, bai. Eta orain begira, zein indarra dun, ezin zu konparatu. Orduan laukato eta gaur egun begira ze bertsolari bai Nafarroan bai Euskal Herrian, osea, aunitzez hobeki. Nahi genuen, udalak eta abar pixka bat inplikatu eta pixka bat, nolabait, historia horretara maiteminduarazi edo nolabait ez. Eta kosta zitzaigun asko, bazeudelako, retizentzia handiak. Ez zuten nahi, ez zuten ez. Euskara bai, behar da, baino gero lan egin, eta gero antolatu, eta gero ez dakit zer, eta gero dirua bilatu, eta bueno, pues, igual erraten zuten baiez, baina gero, eta bueno, izan ditugu, eta pues, etorri ziren Nafar gobernukoak, Petrizan eta horiek, eta ezautu genituen bilerak, ja ez naiz oroitzen haitz ongi, baina bai, zalapata. Hor sortu zen mugimendu bat azpitik gotikoa, hasiera baten azpitik gotikoa garbi-garbia izan zen, eta gero, goiti beti ere, bueno, informazioa zein erabaki hartzen ziren, aholkularitza batzordetik eta beti, etorriko zena. Baina gatazka horietan beti ateratzen ginen antzinera, venga. Lortu zen, mankomunitate hori izan zen lehena eta bakarra behitik gora sortutako. Ez da besterik egon. Bestela izango zelako, guztiz, euskararen mankomunitate bat, ez dakit zaborra balitz bezala, ez dakit zer, eta guk nahi genuen herrigintzarekin lotutako euskara mankomunitate bat. Horren ondorioz erabaki genuen aukera zegoela Matxinbeltzena egiteko, bestela ez genuen egingo. Batera zijoan hori dena, estrukturatze zonaldekoa zijoan. Idea bat sortu zen, zer bat, lokal propio bat izateko, ez? Bilaka eta hasi ginen etxeak eta hola, eta hemen gaur gauden leku hontan Matxinbeltzenea, ikusi genuen egokia zela, ez? Auzolana egin zen lan asko, ilusio handia jarri genuen. Bankuak ez dakit zenbat eman ziguten, hor azkenean genuen IKAren sostengua, Bestetik Gasteiz eta Iruña gehien bat, eta gero baita ere dirua jarri genuen, zera ez, izan zen, aportazio popularrak ere izan ziren, eta auzolanean lan pila bat egin genuen. Espektatibak ziren, gutxienez izatea erreferentzi bat euskara, helduen irakaskuntzak, euskarak eta aisialdirako lotu zen genuen baita ere, batez ere jatetxea eta taberna antolatu genuelako, bi arrazoirengatik, batetik aisialdia, baina bestetik diru iturri ere izan zitekelakoan. Egia erran izan zen proiektu erraldoia eta indarrostu ere egin gintuen honek, ez? Hasieran izan zen ilusio handiarekin sortu, martxan jarri, eta horrek ekarri zituen barnetegia eta euskaltegia, toki bat fisikoa erreala edukitzea. Bazen herrin jarra eta herrin jarra dagoenean, gainditzen dire oztopo guztiak, bai. Gogoak eramaten gaitu pauso batzuk ematera, eta pausoak eskatzen ditu bertze pauso batzuk, eta horrela joaten da pixkat katea edo bidea egiten, ez da? Txikitatik euskalduna izan da, heldutan esan zidatela, euskara ez zuela deustako balio, eta hor rebelda bihurtu nintzen. Rebeldia puntu bat, beraz. Eta bestetik, nortasuna, ez da, nik, euskara, ni ez naiz euskararik gabe ezer. Ni naizena naiz, euskalduna naizelakoz, orduan horrek eman dit zena, erroa, eta hortaz harro nago. Euskalduna naiz eta harro nago. Euskarak gu behar gaitu eta guk euskara behar dugu. Orduan nik uste dut bikote edo binomio horretan ezinbestekoa garela gu hizkuntzarekiko eta hizkuntza gurekiko. Horrek ematen badigu nortasuna, erroak eta zena, euskaraz ariko gara. Hortan itxaropentsu naiz. Gu gaztetan gai izan baginen pauso batzuk emateko, zuek gazteak zeratenak gai zerate, bertze hamertze egiteko bederen. Herrigintza ez da, batzuk egiten ahal dutena eta betirako baizik da, bizi den, su bat, ez da? Eta suari egurra eman behar zaio, etengabe eman behar zaio.